bizikletan ibiltzen zara. Ez duzu nahi ezerk lot zaitzan. Mendira joaten zara asteburuetan. Etxean, maitasunez zaintzen duzu familia. Dirua zertan joaten zaizun begiratzen duzu. Fruta eta barazkiak jaten dituzu erregulartasunez. Egunero joaten zara oinez ibiltzera. Etxean zaborrak gaika bereizten dituzu. Zergatik erretzen duzu? Erretzaileen erdiak tabakoarekin lotutako arrazoi batengatik hilko dira. Zuregatik, zure ingurukoengatik, pentsa ezazu. Erretzeari utzi .nafarroa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.